Bueno, asteko arratsaldeon, etorri zareten guztiei. Bueno, Durangoko azokan gaude, ongi dakizuen bezala. Durangoko azokan urtero biltzen gara, gazte, heldu, zein aurrak ere. Liburuen eta disken inguruan biltzen gara askotan, baina kontzertuez, hitzaldiez eta beste hainbat jarduerez gozatzeko aukera ere izaten dugu, hori bai, dena kulturaren inguruan esango nuke. Nolabait esateko ez dakita egongo zareten edo ez, baina esan dezakegu Durangoko azoka euskal kulturaren nolabaiteko eskaparate edo agertoki bihurtzen dela. Baina, behin euskal kultura aipatuta, zer da euskal kultura? Nolako kultura nahi dugu gazteok? Eta zer ulertzen dugu kultura eraldatzailetzat? Horren guztiaren inguruan arituko gara gaur, eta horretarako nirekin hemen bi gonbidatu ditut, Joldi Beristain eta Amets Aznarez, eskerrik asko. Pixka bat aurkezteko, Joldi Beristain Portugaletetik etorri zaigu, 22 urte ditu, eta sortzaile gisa definitzen du bere burua, gero, berak sakonduko du agian nahi badu, eta Amets Aznarez, Iruñakoa da, Errotxapeakoa, 21 urte, eta jazz musika ikasten dabil Bartzelonan. Musikari baino, berak nahiago du bere burua musikaren eskulangile gisa definitu. Eta ni gehiago luzatu gabe, zuei pasako dizuet hitza, lehenengo bi galderatxo botako izkizuet, bakoitzari bana, esaldi batean, aldu zuen laburren lasai. Esateko, orduan, Joldi, zurekin hasiko naiz. Zein da gaur egun, edo nola ikusten duzu gaur egun Euskal Herriko testu inguru kulturala edo egora kulturala gazteon artean? Berez, ezin izan dut definitu esaldi batean egia esan, ideia asko okurritu zaizkite. Eta, hasteko uste dut espazio guztietan bezala, igual fokua, evidentemente gehien bat daukatela gizon normatibo heterosexual eta zuriek, baina bai egia da igual gaztetasunetik, bai ikusten dela igual behar handiagoa ere, beste motatako edo normatibitatetik ateratzen den jendea ikusteko, edo emakumeak ikusteko, ni adibidez kontsumitzaile bezala nik ere hori, behar hori badaukat, eta uste dut adibidez gaztetasunetik igual lehenago eman zaiola garrantzia foku hori aldatzeari. Orduan, horretan gabiltza edo dabiltza, baina, gero bestalde bai uste dut ematen diogula edo garrantzi handiegia eman diogula, adibidez, edo, ez dakit, hartzen dugula aintzat musika, eta igual beste arlo kultural batzuk ez ditugula horren beste aintzat hartzen, edo ez gaudela horren hurbil, ez da zertan izan behar gure ardura, ez? Igual da ez gaudela edo ohituak, edo ez garela sentitzen eroso, beste lekuetan egoteko. Orduan, baina ere pentsatzen dut gaudela geroz eta gehiago, ez dakit, bultzatuta, ez dakit, kulturarekin, edo sorkuntza arloan, beste arlo batzuekin esperimentatzeko prest gaudela edo jolasteko, eta horrek ja bere baitan elkartzen gaituela ere beste arlo kultural batzuekin, igual hasita musikaren gandik, baina, elkartzen gaituela beste batzuekin, eta gero ere, dira, ideia txiki asko hasteko honekin, gero ere, sare sozialek ere, igual, hurbiltzen gaituztela ere beste arlo kultural batzuetara, baina era berean ere sortzaile bezala bultzatzen gaituztela izatera sortzaile kompletoagoak, ez? Ez dakit, abeslaria bazala edo musikaria bazara ere eukitzera plan komunikatibo bat, irudi bat, ez dakit zerrez, eta horrek ere bultzatzen gaituela, kontsumitzaile ontzako igual dela, guapoagoa, ez? Daukazulako askoz eskaintza handiagoa, baina igual sortzaile ontzako dela prekarioagoa, ez? Lan handiagoa delako. Eta, simaz, amaitzeko ez garela zertan kompletoak izan sortzaileak izateko. Hori, hasteko, ez dakit. Mil esker. Joldik aipatu du egoera kulturala pixka bat. Orain Amets, zuri zer datorkizu burura kultura eraldatzailea aipatzen dugunean? Bale, ni hasiko naiz pixka bat, ikusi nuenean, irakurri nuen lehen aldiz hitzaldi, maio inguru honen izen burua ez, deitu diogula kultura eraldatzailea gaztetasunetik. Torrizitzaren lehenengo gauza,
izan zen pixka bat ateratzea ez Euskal Herriko marko horretatik edo sartzea bai Euskal Herriko markoan, baina bezain beste guretik hitz egitea, baizik eta uste dut erantzuna ez garela gu, momentu honetan kulturalatzaia gehien mugitzen ari garenak edo protagonismoa dugunak, baizik eta esango nuke momentu honetan ultraeskuindar indarrek edo mugimenduek edo partiduek edo berdin zait ze izen edo subjektu jarriatzean, haiek direla momentu honetan provokatzaile eta eraldatzaile mugimendurik esanguratsuena edo tresnarik potentenak erabiltzen ari direnak. Hori etorritzen niri burura. Bai provokatzaile eta ez du zertan provokatzaile den oro eraltzaile izan behar, baina uste dut bi hitz horiek oso ongi lotzen ari direnak momentu honetan direla ultraeskuineko edo zein mugimendu. Aipatu digu, beraz, puntu interesgarri bat, ametsek, Joldi, zure gana egingo du salto berriro. Zeintzuk dira sistemak eskaintzen dizkigun kultura eredu hegemonikoan, euskal kulturak izan ditzaken elementu bereizgarriak zure ustez? Vale, bastante galdera orokorra da, ez? Zerk egiten gaituen bereizgarri, ez bakarrik gaztetasunetik, baizik eta orokorrean euskal kulturan, ez? Da, nik pentsatu nuen egia esan, nik ez daukat tesi bat sorkuntzaren inguruan orduan dena da nire iritziz. Eta, lehenengo bereizgarria iruditzen zitzaidan zela hizkuntza bera. Alde batetik beste hizkuntza batean komunikatzen garelako eta sortzen dugulako, eta gero ere bai uste dugulako gure kasuan hizkuntzak daukala, hizkuntza bera dela bereizgarria ez delako bakarrik, euskara ez delako bakarrik hizkuntza, igual delako ere bai kultura, eta belako ere bai herria, eta komunitatea sortzen duen zerbait, ez? Orduan, ez dakit, adibidez, nire kasuan, ni Portugaletekoa naizela, niretzako euskara sortzea autu politiko bat da, ez? Orduan, ja horrek bereizten gaitu beste sortzaile batzuen gandik, euskal kulturan bertan, esan nahi dut, euskal kulturatik kanpo dauden sortzaile batzuen gandik. Gero bai uste dut, beste bereizgarri, interesgarri bat izan daitekela, bastante orokorra dena bai, baina, igual gure arbasoek utzitako ondare kulturala. Eta zelan erabiltzen ditugun igual ere bai, erreferentzia zaharrak, bai, gaur egun erabiltzen ditugunak, horrela, ziren bezala, ez dakit, ohitura bezala, adibidez, inauteriak, edo, ez dakit, ez? Edo bertsolaritza. Eta zelan ere bai, gaur egunerako beste proiektu batzuetarako hartzen ditugun erreferentzia horiek, eta ez bakarrik aldatu gabe, baizik eta ekartzen ditugun igual gure marko eta fokoetara, eta erabiltzen ditugun gauza berriak egiteko. Orduan hori, ondare kulturala zen moduan eta gauza berriak sortzeko ere bai. Eta gero bai beste iruditzen zait bastante bereizgarria, igual hemen daukagun komunitate izakera, ez? Igual, herri bezala edo gazte bezala ohituagoak gaudela antolakuntzara taldean, eta horrek ere egiten duela beste karpen bat, gero aipatuko dugu saretzearen kontua, baina eramaten gaituela igual ikonstienteago izatera marko kulturalean gertatzen denaren konstienteago izatera, ez? Zer gertatzen den Portugalete batean, edo zer gertatzen den batean Gernika batean, edo Donosti batean, eta komunitate zentzu hori nik uste dut horrek bereizten gaituela igual beste marko kultural batzuetatik. Hori, gutxi gora bera. Bai. Horrekin lotuta aipatu dituzu zenbait elementu bereizgarri izan baditugula, ez? Euskal kulturan, ez kultura hegemonikorretatik bereizten gaituztenak, baina kultura global edo kultura hegemoniko horren aurrean zein da, ze puntutan egon behar dugu guk edo nola ikusten duzu, ze jokabide hartu behar dugu guk, zer datorkigu, gotortzea, zabaltzea, agian beste aukerarik ikusten duzu. Vale, galdera iruditzen bastante potentea eta evidentemente nik ez daukat horren erantzuna, ez dakit zer egin barko genuken guk, baina, uste dut, leku guztietan bezala goazela apur bat pixkanaka joera globaleruntz. Bai uste dut
batez ere hemen herri bezala Euskal Herrian dagoela erresistentzia puntu bat aurrera egitearekiko, osea, dagoelako atzera begiratzeko tendentzia bat. Batez ere igual heldu belaunaldietan eta ez dakit, askotan igual ere berriak beldurra ematen digula eta berez zentzua daukala garelako herri zapaldu bat, kulturalki ere, osea, kultura zapaldu eta minorizatu bat, eta orduan ulertzen dut beldurra izatea berrikuntzari eta batez ere askotan globalizatzeak zapalduago izatearen arriskua dakarrelako bere baitan, ez? Orduan, nik uste dut alde batetik berrikuntza dela gure kulturalki, gure herriak daukan erronka nagusienetariko bat, eta baina berrikuntza berak ez duela zertan joera globalarekiko harreman zuzena badauka, baina berrikuntza ez dela zertan globalizazioa, ez? Eta nik uste dut berrikuntzarako garrantzitsuna dela gazte talentuak bultzatzea edo gazteak entzutea, azkenan eurak edo gu garelako berritzaileak. Eta, uste dut adibidez, gaur egun bai gaudela momentu batean, non material zaharra gauden birformatzen gure fokoetara eta gure terminoetara, ez dakit adibidez, ez dakit ezagutzen duzuen Berde Prato, orain atera berri du euskal pop radikala, ez? Eta hartu ditu igual, gure gurasoen belaunaldiko abesti batzuk eta aldatu ditu edo, egin du bertsio gaur egunerokotu bat, digamos. Eta orduan, hori, uste dut, momentu honetan gaudela tradizionala eta egile joera berriak zuzentzen. Ez dakit oso ondo zelan azaldu. Gazte bezala jaso dugula folklorea eta tradizioa, eta era berean ere jaso ditugula joera globalak, batez ere Euskal Herritik kanpo ekarritakoak, eta momentu honetan gu garela biak lerro berdinean jartzen ari garenak, ez? Eta horrek ez duela zertan esan nahi goazela zuzenki joera global bateruntz, baina ez dakit. Ez dako, uste dut, ez dako gokigula ez gotortzea, ez zabaltzea. Egin behar dugula tarteko zehozer, uztartzen dituena tradizioa eta berrikuntza, eta zentzu batean ere bai joera globala delako zehozer datorkiguna bai edo bai, ez dagoela ere guztiz gure esku. Eta zinmaz, horri gure joera propioa eman, gure nahi, behar eta erritmoaren arabera. Gazte bezala eta sortzaile bezala. Ondako zehozer. Bai, ados aipatu duzu ez, bagabiltzala osnartzen eta berrikuntza horien bila edo. Bai azken hamarkadetan amets Euskal Herrian kulturak izan duela gaitasuna ideia eta balio eraldatzaileak, proiektu baten baitan garatzeko, edo ekosistema politiko gixako bat sortzeko. Joldik aipatu ditu ez, zenbait berrikuntza egiten bagabiltzala, edo badabiltzala, zuk nola ikusten duzu gaur egun ekosistema hori? Egia esan, nik gaur eguneko, hasiko naiz berriz, eraldatzaile hitza ulertzen baldin badugu aldaketa suertatzen duen zerbaitekin, lotzen baldin badugu ideia horrekin, uste dut gaur egun gauzak aldatzea oso zaila dela, bizi garelako kapitalismo oso basati batean, eta sistema hori puskatzea edo sistema horri salto egitea, hau da, nik aldatzea edo guk aldatzea, sistema baino lehenago oso zaila da, ez? Askotan hitz egin dugu beti jaten gaituela edo beti kapitalismoa doala gu baino pausa bat aurrerago, eta orduan, iruditzen zait, ekosistema eraldatzaile bat sortzea oso zaila dela gaur egun. Ez dut esan nahi, ez denek posible, baina bai ustatu litzateke puntu hori lehendabiziko puntu hori ustea. Eta gainera, uste dut eraldaketaren terminoetan sartzen garenean, edo eztabaidatzen dugunean horri buruz, sartzen ari garela modernitateak, gure garaia den modernitate honen diskurtso batean, dela pixka bat, Ibai Atutxak bere liburuan aipatzen duen, de más bárbaros a más civilizados, esaten du berak, ez? Eta pixka bat, bilatzen dugula denbora osoan aldaketa bat eta progreso bat
non igual horrek ez duen esan nahi aldatzaile, esan nahi dut. Kapitalismoa baldin bada gurpil bat, denborazoan aurrera doana, eta gainera aurre hori esan nahi du individualismorantzako gurpil batean gaudela, igual ez da inbeste nola sortu kulturatik denborazoan gurpil hori erantzuten dion zerbait, baitzik eta igual egin behar duguna da gurpil hori apurtu eta gelditu. Orduan nirago pixkat, azken aldian empeñada bezala, ez dela inbeste berrikuntza edo ez dela inbeste zuk aipatutako globalizazio horri erantzun beharra edo hartu beharra, igual ere, ez dakit, ez dut zuk bezala ez dut soluziorik, ez tesirik ez ezerrez, baina igual egin behar duguna da, gehiago, igual benetan eraldatzailea dena, ez dakit, hau komila askorekin eta igual bihar esate dizut ez, baina benetan eraldatzailea dena da gelditzea eta hartzea denbora pentsatzeko zer izango den eraldatzaile edo zer izango den aldaketaren bat suertatuko duena. Esan nahi dut, markoa baldin bada kapitalismoa oso zaila da berari eragitea zerbait, ez? Baina, arrakala sortzen baldin baduzu eta arrakala hortatik zeo zer sortu, posible baldin bada zeo zer sortzea, igual hortik ekosistema hori zeo zer sortu ezake edo zeo zer irauli. Orain pixka bat herrietara etorriko gara, salto egingo dugu beste marko batera, eta gazte sortzaileetan jarriko dugu harreta, agian zuentzat ere hurbilago ez, geratzen zaizkigun gai bat edo da. Gazte sortzaile asko, esango nuke dagoela Euskal Herrian, disiplina askotan ibiltzen diren gazteak, Joldi, ze gora edo nola ikusten duzu gazte sortzaileen egora hori Euskal Herrian, zer ekarpen egiten diote euskal kulturari, ze behar dituzte gure herrietan lanean dabiltzan gazte sortzaile horiek, ze motivazio? Bale, igual argiago daukatze ekarpen ze behar eta ze motivazio dituzten gazte sortzaileek, eta ez daukat horren argi ze egoeratan gauden. Esan nahi dut, horren beste espresio ezberdin daude, eta gaur egun horren beste plataforma ere bai hori azaleratzeko, egin zela bastante zaila horren argazki bat egitea, esan nahi dut. Igual beste momentu batean, egoera esen horren aldakorra, ez? Esan nahi dut, egoera igual ez da horren aldakorra, baina bai da aldakorra momentu batean gertatzen dena, ez dakit, orain adibidez, sortu ez ezik guk ere argitaratu ditzakegu gure lanak, ez? Horrek dakarren guztiarekin, baina horrez gain. Guk ere argitaratzearekin batera horrek ekartzen du igual ezin aurre ikusi izatea egoera, ez? Zer aterako duen nork edo zerri egingo diogun aurre, ez dakit adibidez, horren kasuan. Adibide bat jartzeko, duela pare bat urte guk egin genuen Sastrakako emakumeekin bideoklip bat, ez? Eta guk berez, horren helburua zen gure artean saretzea, lagun arteako zeo zer egitea, berez gaztetxe fokoan zegoena, eta batean horrek eukizituen ez dakitzen bat ikustaldi, ez? Orduan, dira gauza batzutan ezin direla aurre ikusi. Orduan, horren argazki bat egitea ere egiten zait bastante zaila. Baina, adibidez, bigarren galdera, ez? Arte espresio ezberdinen saretzea. Uste dut, edozein saretze beti izango dela onuragarria, saretzeak dakarrelako lehenengo gauza dela babesa gure artean. Eta justo, sortzaileok, eta kasu honetan gazte sortzaileak gaude prekaritatera kondenatuak, autoexigentziara kondenatuak, besteak omentzera eta gure buruak txikitzera kondenatuak, autoexigentzia, ez dakit. Orduan, garrantzitsuena saretzearekiko da babesa, eta elkarri egiten diogun. Barko da, incluso lehiara, ez? Gure artean. Berez dela kapitalismoarekin zuzenki lotuta dagoen zer, baina justo, sortzailetasunarekin batez ere, ez? Bai. Eta orduan, saretzearekin igual lehia hori gelditzen da albo batera, eta igual egiten dena da gehiago babestu gure artean. Eta gainera nik uste dut, igual, lehen ez bezala orain gero eta kolaborazio gehiago ikusten direla, eta ez bakarrik musika arloan, baizik eta ere literaturan, antzerkian, ilustrazioetan, ikusten dira elkarrekiko lanak, eta orduan nik uste dut horrek eratzen duela komunitate indartsu bat, eta horrek ematen diola aukera borroka kolektibo bat egiteari, ez? Eta borroka kolektiboa, evidentemente beti izango da borroka individuala, baina askoz efizienteagoa eta ondorioz errealagoa. Orduan,
ez dakit, osea, nik adibidez neure burua sortzaile bezala konsideratzen dut, lehen aipatu bezala, baina igual ez dakit sekula definitzen antzeslea naizen, musikaria naizen, edo dantzaria naizen, hori, ez dakidalako, eta horrek evidentemente ere zerikusia dauka ere gazte eta emakume izatearekin, osea, zeharkatzen dautelako hitz guzti horiek, ez? Euskalduna naiz, emakumea naiz, eta gaztea naiz, eta gainera sortzailea. Eta orduan, segurenik beste sortzaile batzuen babesarik gabe, ez nintzateke ausartuko igual hemen egotera, edo nire burua sortzaile bezala konsideratzera, edo batzuetan esatera, antzeslea naizela, edo orduan, ja pertsonalki, iruditzen zait babesten gaituela pila bat, eta gero, lehen aipatu bezala ere, kolektiboki ere babesten gaituela pila bat, ze sortzen du komunitatea. Eta gure alde borrokatzeko, bai eskubideak lortzeko, bai eraldatzeko, dela lehenengo pausua. Eta gero, hau alde batetik, gero, ekarpenen aldetik, zeske dira puntu pila bat, ekarpenen aldetik, uste dut, sortzaile gaztek egiten didela kriston ekarpena euskal kulturari, baina kasu honetan ez bakarrik euskal kulturari, baizik eta orokorrean euskal komunitate guztiari. Azkenean, uste dut, artea, oso mitikoa da, baina uste dut artea dela oso modu potenteak gizartearen azterketa bat egiteko, dela apur bat gizartearen isla, ez? Orduan, gazte sortzaileen bidez, zentzu honetan, egin daitekela euskal gazteriaren azterketa potente bat, eta horren bidez ere bai, gainontzeko belaunaldiak hurbildu gure ideietara. Gure ideietara, gure beharretara, eta ere bai, eszenatokia beti izango delako bosgorailu oso potente bat. Bai entzutekoak eta bai entzunak izatekoak. Eta da entzute aktibo bat egiteko eredurik onena. Orduan, ez dakit, entzute aktibo hori eta elkar entzuteari emateak garrantzia dela ekarpenik handiena zentzu horretan. Eta babesa, azkenan hori da borroka, ez? Igual, hitz egitea eta entzuak sentitzea, ez dakit. Gero ere bai, eske dira, puntu pila bat. Beharren aldetik, beti bezala uste dut espazioen beharra dagoela. Eta, igual, espazioak egon badaude. Baina gazte bezala askotan dire ustez, edo berdinek okupatzen dituzte, edo ez dira gazteak, edo arlo kultural konkretu batzuengandik okupatuta daude, ez? Eta ez hori bakarrik, movida da igual guk ere geure ganatu behar ditugula espazioak, ez? Baina uste dut bebai, askotan sentitu arren geure ganatu behar ditugula, bai guneak berak edo kudeatzeko erak, sentiarazten gaituela arrotz espazio horietan. Igual ez garelako nahikoa espazio horiek okupatzeko, edo ez gaituztelako sentitzen ongi etorriak espazio horietan, ez? Orduan horrek ere bultzatu gaituela gure espazio propioak sortzera, eta superondo dago, espazio hegemonikoetatik kanpo daudenak, baina era berean bebai, sortu ez ezik okupatu eta geure ganatu behar ditugula eta konkistatu fokoa geure ganatzeko berriro, eta ez dakit hori zelan egin, baina ez dakit pixkanaka. Baina bai hori, espazioen beharra dagoela eta igual espazioak egon badaudela, baina normalan ez direla gureak. Eta hori beste borroka bat dela bebai. Eta azken partea dela motivazioa. Motivazioen aldetik uste dut, gazteok gure barnean garela inkonformistak eta borrokalariak. Eta dukagula mugitzeko gogoa, eta horrek evidentemente motibatzen gaituela pila bat, ez? Eta batez ere justo sorkuntza bezalako arloan edo kultura bezalako arloan, ez? Dela horren trinkotua gure ideiekin edo gure beharrekin edo, ez? Eta nik uste dut sorkuntzak justo ematen digula aukera horretarako, pentsatzen, sentitzen eta kezkatzen gaituenaz hitz egiteko. Eta orduan hori adierazteak motibatzen gaitu. Eta orduan nik uste dut, evidentemente, gazteon ideiak orokorrean gutxiesten direla, eta gutxiesten gaituztela, eta nik uste dut, kultura, nola, berez gure kultura propioan, edo gure sorkuntzak diren, aukera daukagula gure ideiak zabaltzera, helduen, ez dakit, nahi edo interesetan pentsatu gabe azaltzera, ez? Ez dakit, nik sortzen dudanean, ez nabil, ez diot garrantzirik ematen horri, helduen ideiei edo helduek nigandik zer espero dutenaz hitz egiteari. Orduan, hori, uste dut motibatzen gaituela bebai, hori, entzun nahi gaituenak entzungo gaitu eta ulertu nahi gaituenak,
uler gaitzala, eta jazta, ez? Gazte bezala. Orduan bueno, niri hori pertsonalki horrek motibatzen dago. Ez dakit. Eta listo. Inguruan zehar euskal kulturaren inguruan aritu gara, beste zenbait gai interesgarri ere agertu zaizkigu. Namets, euskal kultura etengabeko resistentzia egoera batean, edo etengabeko resistentziarik ere bat egiten ari da? Nik erantzuko nuke baietz, baina erantzuko nuke ez bakarrik euskal kulturak, baizik eta uste dut gaur egun, orain arte bai egun honetan, behin baino gehiagotan aipatu dugun kapitalismo eta globalizazio horretan sortzen den bizi den eta dagoen oro, adibidez kultura ez, erresistentziarik eta bat egiten ari dela. Osea, edo zein kultura gaur egun, erantzuteko kapitalismo eta globalizazio horri erresistentziarik eta batean dago. Eta inoiz egon da kultura hegemoniko hori lehiatzeko posizioan euskal kultura? Nik uste dut, jarriko dut adibide bat, bestela ezakit oso ongi nola erantzunean galdera honi. Uste dut, duela hamarkada batzuk, bai existintzen zela, ez da ere ez da leia, baina imaginatu, ez? Estatu batuetan, argitaratzen zen diska bat, eta zituen, beren zait, 5 milioi, saltzen zen 5 milioi pertsonei, eta orduan zen superbentas bat, ez? Eta Euskal Herrian egiten zen gauza bera, baina 5.000 alerekin, eta baita ere zen superbentas bat. Zergatik zen superbentas bat, ze markoa ezberdindua zegoen, esan nahi dut, oraindik ez ginen bizi, hain globalizatuta dagoen mundu batean, eta kultura bai zeukala, bere marko propioak ere ez dute esango, ez naiz horretara ausartuko, baina bai uste dut, bakoitza zeukala bere tokia eta bere momentua, bere momentua. Gaur egun, uste dut ez dela posiblea, horrelako lehia bat edo horrelako konparaketa bat egitean, nahiz eta bai noski egingo dugu Durangoko azokaren zerrendarik salduena eta hitz egin dezakegu gureari buruz, baina Durangoko azoka munduan ez da ezer. Ez da errekako harri txiki bat, esan nahi dut. Ez dut hau esan nahi esperantzari gabe eta oso negatiba bezala ez. Baina uste dut lehia ez dela posiblea horregatik. Ze naiz eta hemen berri txarrakek saldu ez dakizen bat vinilo, ez da munduan ezerta traduzitzen. Eta horrek, txikitasun horrek ere daukan miresmen eta indar guztiarekin, baina uste dut lehiaz ari baldin bagara, erantzuko nuke ez dela posiblea. Ez da posible, orduan bizira upen egon horretatik duin bizitzera edo pasatzea zure ustez momentu honetan? Eske duin, hemen nire ustez falta dena da definitzea asko, zer den duin edo zer den erresistentzia edo horregatik esan dute zetze. Uste dut biziraupenerako bai bagarela kapazak eta horretan gabiltzala, ez? Baina hori, lehiari dagokionez, nire erantzuna izango litzateke ez ezkoa. Eta baita ere, esaten dudanean dagoela definizio falta bat, esan nahi dut, niretzat Euskal Herrian adibidez erresistentzia bat egon da, eta niretzat dira, adibidez, Maie Oienart eta Txekopar, niretzat erresistentzia bat dira, baina uste dut gure herriak beraiek ez dituela estrella referentziatzat hartzen. Igual hemen norbaitentzat, zetakek euskaraz abestea, beraientzat erresistentziarik ariketa bat da, niretzat ez. Baina ez nahi dudana da, ez dut esango ez da, Euskal Herrian ez denik egon erresistentzia bat, baina uste dut, nire ustez gutxienez, auspotzen ari dena erresistentzia bezala, nik ez dut horrekin bat egiten. Nik, lehen esan duzunaren ari adibidez, duintasunaren arira, ez? Ia duinak izateko beste izango garen edorla. Ez nik uste dut gaur egun sorkuntza askotan, batez ere gazte perspektibatik, askotan dela gehiago, mazke bizirauteko zehozer dela militantzia. Esan nahi dut, sortzea, ez dakit zenbat
jende bizi den sortzetik, gazte gehienok ez behintzat, eta askotan datorrela ere igual gehiago behar personal batetik eta militantzia batetik, ez? Osa, baldin bada kasu honetan bezala kultura eraldatzaile bat. Hori, zimaz, bakarrik zan egon hori. Bai. Eta baita ere, gustatuko litzaidake aipatzea, askotan auspotzen dugula diskurtso bat, non nik ere oraintxe bertan egin dudan, ez dut nire burua hortik entzen. Baina auspotzen dugula diskurtso bat, non txikitasunetik Euskal Herri... nola azaldu? Bai, garela txikiak, oso aulak garela munduarekin konparatuta, oso indartsuak, baina zaila dela horri lehia egitea edo resistentzia egitea, eta asko justifikatzen dugu gure burua horretan, eta iruditzen zait, naiz eta hori egia izan, askotan kulturarloan egiten duguna asko da, modelo hori jarraitu, baino txikian. Osa, esan nahi dut, globalizatua dagoen modelo ultrakapitalista hori jarraitu, baina txikian, eta orduan, txiki izate horrek ezin duela justifikatu egiten duzun beste guztia. Esan nahi dut, hartzen baituzu berdin zait ze produktuaren erraminta guztiak, estrategia guztiak produzitzen duzu hortik, ez duzu beste modelo bat sortzen, ezin duzuela zure burua justifikatu guzti hori egitera txikitasunetik edo bizirauteko edo zure produktua saldu alizateko. Eta gainera, uste dut bizi garela, gure merkatua da hain txikia, eta gainera uste dut, gero eta txikiagoa dela gure audientzia, bai, kulturarlo guztietan, bai musikan, bai zineman, bai oholtzan, berdin zait non. Gure joera izaten ari dela, guzti hori monopolizatzea, esan nahi dut. Batean, ente bat indartsuagoa sortzen denean, egiten duena da, guzti hori batu, jarri bere idealak, eta monopolizatu gu edo Euskal Herriak sortzen ari den guztia. Adibidez, nire ustez, elkar da hori egiten ari dena. Eta ez dut esango, bai ongi, gaizki, posiblea den edo ez, ez nahi zartuko kritika horretan, baina uste dut, bai izan behar gala konsiente hori horrela egiten ari dela, eta ea nahi dugun modelo hori jarraitu, edo ea nahi dugun elkarren erosi, edo karrikirin, Iruñako elkarte batean, adibidez. Inguruari bukaera ematen joango gara, eta berriro ere hasieran bezala pixka bat, esaldi batean laburtzeko eskatuko dizuet, orain egingo dizuetan galdera, lasai pixka bat luzatu behar baduzue. Baldago nahirik, borondaterik eta aukerarik euskal kulturak aurrera pausoak eman ditzan, baldintzak daitezen eta zergatik. Bai, badago borondatea, badago nahia, badago aukera, urria izan arren, eta badaude baldintzak ere bai, urriak izan arren. Nik uste dut hori, oso baldintzatuta dagoela, baina egon badagoela aukera bat, ez? Eta igual aurrerantzean eta askotan kanpokoak jan arren, era berean, igual, ez dakit, nire utopian edo horrela aukera gehiago egongo direla, gero eta saretuago gaudelako. Eta lehen nire diskurtso erdia ere, justo horretan oinarritu dut, saretzearekin batera, eta orain ere horrekin jarraituko dut, ez? Osea, ez dakit, saretzearen kontual, gero eta, uste dut horrek eramaten gaituela ere bai, gero eta konstienteago izatera adibidez, Portugalete batetik errotxapean sortzen ari direnaz jakitun izatera, ez? Eta horrek eramaten gaituela, sorkuntza kultural batzuengandik hartu eta berriak sortzeraino. Eta elkar bultzatuz, komunitate gero eta trinkoago bat sortzera. Eta horiek dira aurrera pausuak, nire ustez. Batez ere, eraldatzen jarraitu alizateko eta ematen jarraitu alizateko. Eta nik uste dut, gaur egun ere garrantzitsuena dela, komunitate horrek izen bat edukitzea, eta gu ere horren parte sentitzea, ez? Kasu honetan baldin bada, kultura eraldatuko duten gazteak, oiek gara, edo sentitu bat gara oiek, ez? Adibidez, ona etortzean,
ez dakit, zuekin naiz komentatzen ez, nor naiz ni, honen inguruan egoteko hitz egiten ez, naiz gazte emakume sortzaile bat, sinesten duena kultura eraldatzailean Euskal Herrian behintzat, ez? Orduan, baldin bagara kultura eraldatuko duten gazteak, horiek gara, eta aurrera, ez dakit. Nire erantzuna ere baiezkoa da, eta hori frogatzeko, zudanez tesirik, berriz ere. Okurritu zait, adibide bat jartzea, eta botako izuet galdera bat, pixkat erretorikoa edo gero nahi baduzu erantzun eta hitz egingo dugu, oso pozik jarriko nau, dela, ea zuentzat zer den gehiago euskal kultura, futbola, ala trikitixa. Nire erantzuna da, biak direla, eta gainera, momentu berdinean iritsi ziren gure herrira, batak noski ditu, ezakit ze kantitate baino, 100 milioika euro atzetik, eta 100 milioika jarraitzaia atzetik, eta besteak ditu 0 euro edo perdida, siaia, eta 100 jarraitzaia atzetik, ez? Eta biak, nire ustez, dira gaur egun euskal kulturaren parte, gero eraldatzaia ja, esan dezakogu baietz edo ez. Baina biak dira euskal kulturaren parte, eta gainera biak dira fikzioa, esan nahi dut, batak sortu ditu, ezakit nork, baina gure eskuartean ez dagoen monstruo oso handi batek, eta bestea gu izan gara kapazak hori izateko ere euskal kultura. Orduan, guztia borobiltzen du niretzat erantzuna dela baiezkoa, badagola borondatea eta badagola nahia eta aukera eta baldintzak egoera hobetzeko, izan baldin bagara kapazak trikitixa euskal kultura niretzat eraldatzailearen parte izateko, edozen gauza, gaur egun sortu ezakegun edozen gauza, izango dela posible ere aurrera pausu hori emateko eta sortzeko euskal kultura eraldatzailea. Bai, eta hori adibidez nire ustez, trikitixaren kasu adibidez, hori dela resistentzia, eta resistentzia ere dela eraldatzailea, orduan bai. Hoxe. Bueno, nire esker, puntu interesgarri asko aipatu dizkizuegu, baina, ikusi dugu ez dela edonolako gaia kultura eraldatzailearena, eta oraindik ere badagokigula hausnartzen jarraitzea eta pentsatzen jarraitzea. Baina hori, argi utzi guzuen moduan, gazteok ere badugu zer esana euskal kultura eraldatzailearen inguruan hausnartzerako orduan. Beraz, hasteko eskerrik asko zuei biei etortzeagatik eta zuei denoi ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko.